Kaixo, denei, zer moz? Bueno, lehenengo gauza, mila esker Santelmo Museoari, leio virtual ontara konbidatzeagatik, eta Nikolas Lekuonaren izenbururi gabeko pieza aztertzea proposatzeagatik. Museoko webgunean aurkituko duzute hainbat informazio bai egileari buruz eta bai obra konkretuari buruz, datu teknikoak eta bar. Baina, bueno, beretaz pixka bat hitz egiten hasteko, iritze zait interesgarria dela bere momentu historikoan pixkat egilea situatzea. Leku hona jaio zen 1913, Ordizian, eta hil zen 1937 urtean. Orduan ikusten dugu, bueno, oso gazte hil zela, ez? 23-24 urtekin hil zen. Halare, bizitza motxa izan arren eta lan egiteko oso urte gutxi izan arren, berak egin zuen bere arte lana batez ere 19 eta 23 urte artean. Hala ere bere lana sakona izan da eta bueno, legadu oso on bat utzi digu. Lekuonak bere denborako artista gehienak bezala, teknika eta medio artistiko asko ikertu zituen, ez? Beraz izan marrazkiak egiten, pintore izan zen, argazkilari ona izan zen baita ere, baina batez ere bere lana ezagutzen da fotomontaje edo kolaxeengatik. Bere momentuko representante bakarra ez balima da, desde logo importanteena da eta bere lana garrantzi handia izan du. Noski Euskal Herri barruan, baina baita ere Espainia mailan ere. Bere gaztedian Lekuonak Madridera joteko posibilitatea izan zuen, aparejadore bezala formatzen hasteko. Eta momentu hartako Madrid horretan aurkitu zen Escuela de Vallecas izeneko, bueno, eskola edo talde artistiko batekin. Talde hau formatzen zuten, gazte vanguardista talde handi bat zen eta formatzen zuten poetak, arkitektoak, argazkilariak, pintoreak, eskultoreak, en fin, disiplina guztietako artista eta kreadore desberdinak. Artista gazte guzti horiek Europatik zetozten vanguardia guztien influentzia handia izan zuten eta beraiek ere, gehitu ziren vanguardia horietara eta idea nabarmenena momentu hortan zen arte klasikoak markatu zituen kanonak ordura arte markatuta zeuden egiteko erak aldatzea zen, ez? Pixkat errealitate artistiko berri bat sortzea, beste kontzepzio batekin eta beste egiteko era batekin. Sentidu hortan, Alemanian ja Bauhaus eskola bere gauza vanguardista berrik egiten ari zen, Suizan dadaistak zauden ja bere teoria berrikin, surrealistak, en fin, begirada berrik sortzen ari zian artearen inguruan, ez? Zentu honetan, Lekuonak batez ere nik uste dadaisten influentzi handia izan zuen, eta momentu hortan hasi zen bere fotomontajeak edo kolaxak egiten. Komposizio horietan berak erabiltzen ditu epokako elementu nabarmenenak, ez? Erabiltzen ditu asko personen figurak, askotan emakumeen imagina erabiltzen du eta jartzen ditu kontraposatzen ditu ambiente industrialekin, ez? Makinariak, edifizio industrialak, kontraste asko sortzen zentzu hortan. Dena den, Lekuonak bere estilo propioa markatu zuen eta, nahiko erresa da Lekuona bat deskubritzea, ez? Belaxe nabaritzen da zein dan bere lana. Adibidez, kromatika aldetik, generalki kolore oso antzekoak erabiltzen ditu. Generalki grisa izaten da bere lanetan kolore nabarmenena eta beti kombinatzen ditu kolore okre edo, naturalekin, batzutan erabiltzen ditu ere kolore urdinagoak edo berriskagoak, baina beti bere lanetan akromatismo bat nabaritzen da. Eta bere lanak, dia marabila txiki batzuk, oso ederrak dira beti, oso finak,
onirikoak, bueno, bere piezak beti eramaten gaituzte beste mundu batera bezala, ez? Ametxen mundura, futurismo figuratibo hortera, bueno. Konkretuago, izenbururi gabeko pieza hau aztertzen badegu, ikusiko ditugu, komentatu ditugun elementu hauek, ez? Alde batetik, kromatika suabe horiek, kolore grisak, kolore okreak, baita ere, bueno, ba, hemen figuraren presentzi importantia dago pieza honetan, ambiente industrial hori, edifizio sendo hoien imagina, eta gainera konkretuki, kolaxo honetan azaltzen den edifizio hau da Bartzelonako modelo kartzelaren argazki bat. Justu, lehenko mendeko 20 eta 30. Hamarkadetan, kartzela hau izan zen, bueno, represio simbolo garrantzitsu bat. Ez dakigu autoreak horregatik jarri duen pieza honetan, edo ez. Pesa zehazkiago analizatzeko momentuan, nik planteatuko nituke bi begirada edo bi lektura desberdin, ikuspuntu desberdinetik hartuta. Lehenengoan, situatuko nitzake gilaren begiradan eta bere momentu historikoan. Eta zentzu hortan, ulertuko nuke, hemen daukagun personai gizon hau, ari dala, bueno, tren batera igotzen, askatasunaren trenera igotzen ari dala. Ez? Eta askatasun hori, ulertuko nuke, dagola representatua, ba hemen emakume alai eta libre hoiekin, ez? Batera ari dira, esan dugun errepresio simbolo horiekin jolasten eta buelta ematen. Ulertuko nuke gizon hau aidala askatasun mundu batera sartzen, mundu futurista oniriko ontana, ez? Bigarren ikuspunturako, situatuko nitzake nire begirada personalean eta nire momentu historikoan. Eta kasu honetan hartuko nuke protagonista bezala lehengo planeoan daukagun emakume hau, ez? Emakume hau ari da, bueno, erropa kentzen, bere loturak kentzen, bere askatasuna bila dabil, eta dago, bueno, ba, mundu berri hontan sartzeko prest, ez? Bere kide emakume libre hauekin bere mundu berri bat sortzeko momentun daude, eta, bueno, baitare, beraien historian zehar auke dituzten presio eta represio guzti horietaz liberatzen ari dira emakume bezala mundu berri bat sortzeko. Eta bitartean, personai gizon honek bere privilegio leio hortatik ba, eszeptizismo pixka batekin begiratzen du esena guztia. Ariketanekin planteatu nahi nuna da obra batek ikuspuntu asko izan ditzazkela segun nork eta nola begiratzen duen. Bestalde, egilearen intentzio zehatza kasu honetan ez dakigu zintzan, ez dakigu automatikoki lan egintzun artela nau, kontekstu X batean, edo simbolo konkretu batzukin ari zen lanean, hori guk ez dakigu. Neretzat garrantzitsuena da gutako bakoitzak egiten duen lektura obrari buruz, ez? Horregatik, konbidatzen zaituet, zuek ere egin zuen analiz partikularra, personala, eta, bueno, batez ere disfrutatu hortaz. Usten dut arteak eskaintzen digun gauza hobenetakoa hori dala, ez? Eta, bueno, ia bukatzeko, batez ere, ba, bueno, ez dezagun utzi museoak bisitatzez, orain virtualki bakarrik egin dezakegu hori, baina, bueno, museoak ari dira beraien webguneak eta bueno, sistema guztik martxan jartzen eta eskaintzen dizkigute ba, erraminta hauek artetaz gozatzeko. Espero dut laizter berriro normalitatera bueltatzea eta orduan, bueno, ba, denon artean disfrutatuko ditugu berriro erakusketak, antzerkiak eta beste bueno, hainbat espresio kultural. Bitartean ondo segi eta muxo handi bat.